Gure kostaldean sílex afloramendu garrantzi bat badaukagu, bai? Eta afloramendu hori hemen ikusten da, formazio geologiko bat ezberdinak dira. Orduan guk ezberdindu ahal dugu flisen agertzen den silexa, 180 pieza aukeratu ditugu. Bai, pieza hauek Uribe kostan agertu dira gehien bat, piezak dira, lehen erranen da. Hemen ditugun piezak, batzuk 300.000 urte izan ahal dituzte. La presencia de la costa vasca, bueno, nuestra costa vizcaína, del principal afloramiento de sílex del Cantábrico. Son hachas de mano para cortar, bai? Orduan ja ez duzu, ezin duzu erabili edozein haitxa. Orain silexa oso garrantzitsua da, hemen baditugu lehen tailerrak, ez? Gure gizakien lehen tailerrak Kantaurialdean. Bai? Ta gero ja, Bizkaiko kobazuloetan, fliseko sukarria agertzen da. Y entonces necesitan buena materia prima y esa es la que encuentran en el flis, donde tenemos un material que se asocia a lo que nosotros llamamos cultura chatelperroniense, que es un periodo que todavía no sabemos si pensamos que puede arrojar pistas, pues, para resolver todas estas incógnitas. Al otro lado del, se sigue explotando porque el sílex de Uribe Kosta sigue siendo mayoritario en los yacimientos. Arkeologia Museo honetan, bosgarren urteurren hori ospatzeko ireki dugu erakusketa berri hau, Silexen bila izenekoa. Eta bosgarren urteurrena ospatzeko datorren zapatuan, etzi, egun guztian zabalik ate irekien, jardunaldia edo jornada edo eguna egingo dugu, datozen guztiek, edukiko dabelarik, aukera erakusketa hau ikusi, dohainik sartuko dira eta erakusketa hau ikusiaz gain biltegian ditugun, bildumak 798 uste dut direla, bilduma ditugu pieza, historia aurreko piezekin. Beraz, gonbidatzen dugu mundu guztia datorrela, arkeologi museo honetara. Gure memoria historikoa eta prehistorikoaren lekukoa dan museo honetara. El balance de estos 5 años es un balance muy positivo. Hemos querido celebrar este quinto aniversario haciendo algo especial y ese algo especial es esta exposición en busca del sílex. La exposición permanecerá abierta hasta el 28 de septiembre. Dentro de 2 días, el sábado, hemos organizado una jornada de puertas abiertas para que quien quiera pueda entrar al museo, visitar la exposición, visitar las colecciones, encontrará, personas y guías que les puedan explicar, cómo se trabaja en este museo arqueológico, que es una referencia, como digo, internacional.